Bizigaiuk, toki batean, nun eta Euskal Herria zain, auke? Bai. Jendearen gehiengo handi batek, erdeaz askoso eto moldatzen garen, euskaraz baina. Emaio huelta horri. Zer gertatu duke Irlandan gaelikoarekin, naizta independentzia erdi etxi? Gorpustu duzu zure baitan, herri menderatu baten autosuntziketarako joera. Auto ukapena eta auto errepresioa. Zergatik, munduan kasu asko daude, estatua sortu ondoren indartu diren hizkuntzena. Kasu bat dago, gaizki atera dena, Irlandakoa, eta ez da gaizki atera, esaten dute, ja, independentza lortzerako, ja, son dekatua zegoela. Eta gauzat esango izut, behin betiko nik nahi nuke, euskaldun guztiek, burutik kentzea inposizioaren ideia hori. Hizkuntza bat, bere lurraldean hitz egitea, ezartzea, edatzea, legeztatzea dena, ez da inoiz inposizio izango. Segun eta du, ibaldin bagoa orain, euskara, aspaldi ezagertuta dagoen toki batera, ik pentsa dezakek arrazoiarekin goala, ara, baina azten baldin bagiz, hori guztia martxan jartzen, zeatik ez ditek ba egiten poterean daudenek. Abertzaleenak ere ailegatu ditugu poterera, ez? Gauzak asko aldatu dituk, alde horretatik? Hire ustez, ze uste du. Abertzale oso geizki egin dutelako. Jode, lan denek egiten dute, denek egiten dute geizki. A ber, Femin, zer hemen. Koertzioaren bidez, baldin badau gizarte bantolatua dena, etxeak, argindarra, gasolina, ura, zergak, eskolak, gure bizitza guztiak, koertzioaren mende baldin badago, bizitzak alor guztiak, hizkuntzak zergatik egon behar du hortik kanpo. Gona zehari egiz eskatzen. Izuna jartzeko orain horko taberna horretara txakolin batea atera... Bueno, orain, horko taberna horretara txakolin batea atera goazela. Barraz bestaldean dagoenak espazek ikuskaz, horrek jaso beharko likek, izun bat dire ustez, ordo. Edo etxeak, edo jatetxeak, edo herriak, edo udaletxe, edo getariak, edo nor jaso beharko likek. Hori mekeria bat ibintzen zait, orga izaiak kasu konkretuat egiten. Bizitzen kasu konkretua egin, mundu erreala kasu konkretuz beteta dago. Baina, bueno, lege asko egon dira, komertzio lege bat eta egon zen, eta, bueno, jaloaitza bera gatzea bota zuen. Ez da existitzen insumisio linguistikorik. Eta boterearen errelato legitimatuaren baitan, ematen den oro, jendeak onartzen du, eta iresten du, eta ontzat ematen du. Bizi gara eta komunikabideen aldetik, erreferentzialtasunez betetako gizarte batean. Euskarak ere, behar ditu edabideak noski, eta behar duena da, ETB2 desagertzea, kendu, eta ETB2 sartzen den dire guztia ETB baten. Hire ustez orduan hemen bizi eta euskaraz ez dakien jende multzo horrek ez dik merezi edabide publikorik gaztelaniaz. Hombre, merezi hitza hori hitzuk erabaki duzu. Nik zaten dut, existentzia zertarako edabide publikoa, zertarako hizkuntza da baldin badago, zu diozun bezala, hain marabiliosamente hemen hitz egiten den, eta espainola, joder, hemen, jo, danagara, espainol iztun zora harria, bueno, bale? Ez du behar, hizkuntza horrek ez du behar edabiderik, espainol ez, badauzka, beste berreun, badaukaten nahiko espainol ez dugu, zeatik eskatzen zazu espainol? Ez hemengoak. Zeatik eskatzen zea? Ba, hemengoa aizelako, ala erderaz bizi baiz ez aiz hemengoa. Zeatik duzu espainoletiko, kezka hori, haiek mimatu nahi duzu, haiek zaindu nahi duzu, zei guztizu, estingitzeko arriskoan dagoen espezie bat, espainola den edo... Ni hitz egiten gari nahuk, hemengo izateaz eta erdalduna izateaz. Ik, ze uste duk, hemengoa den erdalduna, ez dela hemengoa, akaso? Eta, hemen goa dira, dena, baina izkuntza kontuan nahi gara.